Zenbakitan nabur genitzak olimpiar joko baketa esan, domina gehien irabazi duen herrialdea Ameriketako Estatu Batuak direla. Aurten ez ezik, beraik daude olimpiar jokoen historiako podimaren gailurrean, guztira 2500 dominatik gora irabazita. Estatuko purutan ere egin genezak errepasoan, guztira 204 diran, 41 Amerikar, 44 Afrikar, 43 Asiatiko eta 17 Ozeaniko. Atzera begirakoa egin dezakegu errekorko purutan, podiumik gazteenetan, urreko purutan, eta aholki gutzetan ere konta genitzazke jokoa. Azken urteetan, ohikoak izan diren Ipar Korea eta Rusia ez dira jokoetan izan esaterako. Orekan izarra izan dena desorekatuta ikusi dugu aurtengoan. Haren burua eta gorputza ez zeuden ezinkronizatuta, hainbat finaletatik kanpo ikusi dugu baiz. Aholki gutzak ez, baina bandera zuriaren pean lehiatu dira refusiatuak. Ez dute bateri bide erreza duki ez. Gaur arteko bidean izerdi asko utzi bar izan dutenak ere emakumeak izan dira. Lehen aldiz 1920an hartu zuten parte, eta aurten partaideen 149 izan dira. Lehen aldia da zenbakizko oreka lortu dena, baina beste hainbat esparrutan ikusi da desoreka. Aurten ere sexu abusuak eta erasoak titularretan ikusi baitira. Jokoi begira euskal kirolarien betaurrekoetatik jarri gaitezke. Txorrautek zilarrezko domina irabazi du eta zirkulua biribildu izan du. Kolore bereko domina kolkoratu dute futbolari euskaldunek. Eta podiumeko azken koskara igo izan dira eskubaloi jokalariak brontzea irabazita. Dominarekin alagabe guztiek dute Tokioraino iristeko bideagatik itxelesko meritua. Ondo bidean, 3 urte barrun olimpiar jokoen 30. Uztaila izango da Parisen, eta berriatik, 6. Uztaila jartzen jarraituko dugu.